Benetakoa markadan solik musikari zuzenduta zegoena. Demorak aurrera gina ala ignorantzia piztu duena. Sexu, droga, jaiak, estereotipo denak finkatuz musika. Deko teoria, zetu ezin musikaren egarria. Herriak egiazkatzen du agian berrian, nagiak entzuten begiak. Multia basara pasa, tartean. Bueno, zer moduz, bazkaria prestatu. Ba, bueno, ongi. Zer urtan etorri zarete? Nitorri nahi zo bekater ditan. Eta atzo jorra nintzen nuen? Bai, atzo bai. Kostatu zaizu esnatzea? Bueno, gaur ez. Kogoz? Bai, bai, bazte bazkari gako gogoak. Gure nortasuna! Eta gora bingora bakarrik. Eta gaudi ururi ordaintzeko. Zerak ez gazte bazkaria dela, ezta? Bai, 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 guai. Baina gara jarri dugu maiak. Egin dugu paella. Maiak. Egin dugu, ekarri dugu, jarri dugu alkeak. Egin dugu ia lan handia. Lanaren truke bazkaria, ezta? Bai, ez. Irutuzte dugu merkea. Ze izan dugu, etxala, gero jarri gute trentza. Denetari, handu... Justo da, orduan gazten artean. Oso, primera. Bak izuzen den gazte guneko kit kompletoa. Ez. Gaira, hemen txauka. Eta... Eta pegatina. Eta pegatina. Gaitxo, txarbuz, a ver. Jende asko entrevistatu duzue txatreko festetan, zein hor asko giroa sumatu duzue bazkari honetan. Ez que jendea ez da bil oso retentibo, tio, nik behar dut jendeak niri gehiago ematea. Zeo, jendea erdi lo ja, azken egun una festa txatea. Ekin lokartzen ari girela, eta azken egunetan kostatzen da, kostatzen da, bai, bai. Bizka, ikpan bimaz, ikpan bimaz, ikpan bimaz, ikpan bimaz. Zakitik horrekin pazdi izango den, eh? Zakit, zakit. Ni badak zaderi esango niekin zurekin dantzatzeko. Kontu bai, entzun ongo azaren. Erro txapeakoa. Txapeakoa. Bai. Eta hartu ze plan? Eh? Ze plan gozik. Buxe meen festa, lagunekin. Listo? Bai, ez que ja txantrakoa da gaur, eh? Homeki txantren, ez da? Txantrakoa bihurtu dugu gaur. Venga. Egun batez, egun batez txantrakoa. Bingo analizaete? Ni laguntzaile. Eta tokatuzkero edo irabazizkero ze? Ba... Bueno, depende da zein den saria. Ba, sari hona dabe. Ba, ordo ongi aprobetsatuko du.